neskak gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ja, ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke. Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ezta? Bai ez? Zer rollo txarra, ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu. Aizu behar bada Portaventuran ospatzearen etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Bai. Eta jakin nahi duzue programak aurrera jarraituko dute duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue? Horra zaudete? Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen ba. Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio betekoan ditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu. Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire hautsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimada inguru ontako pitonisariko onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zin hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan? Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorrenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andre Txita gurgarria. Pasatu egin zera,
ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez da. Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zuk, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugun, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez naizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiete otorduak. Ze kontraesan? Guk ez dago bote kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan ezan zidan demorantxo pasata agertzeko, ez zela fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik, benetan. Baina, Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Bata dator talotu egin naiz. Aize zakarrak eraman duen hau. Gorputz osoaz saiatuko naiz. Enauek aitzak itoko oraingoa. Itzi begiak harin joango da. Itzi begiak bukatuko da. Itzi begiak ezin gaitu eraman. Itzi begiak beldurrik ez izan. Bata dator gani prest naiz. Orain badakit nola egin kontra. Egia da! Begira! Enbata dator. Egia da! Begira! Baina zuek ere altxa! Enbata dator.
Gatuta gaude? Bai. Egia da! Begira! Bai! Kaixo! Enbata naiz! Azartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Ahí vas, apunta ahí. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Qué ridículo. Berezen goen? Baina, auskeran. Ez, vale. Jode, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gerteko, eta no mientas. Ya está. A ver, está grabando él. Joder, ya, vale, qué tortura. Te esan esan zian denboratxo pasata agertzeko, ez zela fidatzen zure plan honetaz. Ya vale. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Tira neskak, denboraldia bukatzeko kamikazea katalaren momenturik onenak garri dizkizuet, baina has gaitezen lehiaketatxo batekin. Piskat berotzeko, bai ez? Prest? Ba, lehenengoa, kamikazetatik zein edo zeintzu dira erraniarrak? Ni badakit, Edoi Etxarte. A ber, miren, Edoi Etxarte nafarra dela. Hori naroa jakin barko luke, bera da hemen hernaniarra. Zinen horeretarra? A ber, ni unibertsale naiz, horeretarra, kolpez-kolpetarra, eskabidetarra, baina berez, ni Hernanin jaio nintzen eta hernaniarra naiz. Eta nola ez dut jakingo zeintzu diran. Dira, Ainara Espia eta Uxue berezi hartua. Primeran! Venga, beste bat. Zenbat aktore gonbidatu ditut denboraldi honetan? 12! Nola izango dira 12 tesa, 9 gonbidatu izan baditut. Ez du baino, ez duzut tesa gonbidatu berala? Abai? Jodereki, hori sorpresa zala. Barkatu. Ni badakit, bi aktore. Ez... Joder. Ba, venga, tira. Ea bideoekin memoria berreskuratzen dezuen. I'm the sauce, it's spaghetti, put it on you. Muralekin pasatzen da, zu hor zaudela kalean museo bihurtzen dezu, eta jendea pasatzen denean elkarrizketa politiak ematen dira, eta gero ere irudiak ikusten ditu, eta hori niretzat
kaleak hartzeko beste modu eder bat, eta asko gustatzen zait. Eta, bueno, zu Hernanikoa zea, eta ni eskerrak eman behar dizkiot Hernaniko herri jaize. Ez da bat urtekin hasi nintzen, baina paleta pila bat pintatzen utzi diate. Estilosetako egin nuen, azpian zego nere mural bat, eta horren azpian nere mural. 3 kapatan dauden nere 3 mural. Nik estalin nuen nere murala bi aldiz. Emakumeok bide bat egiten ari gara, beraz oraindik 20 urte barru espero dut gure helburuak lortuta izatea, baina litekeena da hor egotea gu oraindik. Gauzek beti ez dute berez aurrera egiten, oso borrokatu egin behar dira. Eta gero espero dut bertsolaritza anitzagoa esan nahi dut, gaur egun euskal gizartean dagoen aniztasun hori erreflejatuko da bertsolaritzan. Eta, pentsatzen dut beste gorput batzuk eta beste izateko modu batzuk bertsotan ikustera ohituta egongo garela 20 urte barru, edo ohitzen egongo garela 20 urte barru. Behin esan ustenak beste aktore lankide batek, eta ustot hortan arrazia aukela, etzoian, humoriakin zer ikusi auken, baina etzan baiaztapen hori. Zan gehiago esaten ustena, bizitza errealian humorerik ez daukan aktore batek, sekule ezingo dago humorerik egin. Sekule ez da izango, eta hori nik uste bai da isa. Bizitza errealian humoreik ez daukonak, edo graziaik ez daukonak, jarri aldutzezu gure dana, baina arek ez dau humorerik egingo. Sexualidadetik humorea oso kaka, oso rantzio izan da beti, eta arduan beste humore bat bilatzea sexualidadea egiteko eta sexuan inguruan natural eta sano hitzeiteko, humoreak hilantzea guztitu erzkeritzen zait, eta feminismoko gai batzuk ere oso modu kritikoan da, oso zurunean da serio hitz egin beharrean, beste perspektiba batzutikan ikustea eta lantzea ere interesgarri eta behar erzkeritzen zait. Eta botereai ere beti zorratzen diola zapaltako ondo pasaten ikustea, eta ardunak. Kultura munduan eta dantzan eta ikusita egora zein dan, jendea lanean dabil. Iruditzen zait ez dela eztaren momentu txarra sortzeko, eta gizartea mugitua dagolaz, bai sozialki, pertsonalki, eta izan daitekela momentua gauza askori buruz hitz egiteko, eta, bai aserretik, edo, ez dakit, suminduta, nekatuta, oso pozik ez. Sortzen? Alde positiboa bilatu beharko diogu honi ere. Nire belaunaldiko musikari gizonek, eltzen danean, niz kontatzen, eta 25 urteko karrera profesionala daukat. Orain heldu beharko zen konsagratua izateko momentu hori, ez da? Nire belaunaldiko musikari gizonek, 25 urteko karrera baten ostean, orain hasi dira beraiek egiten duten proposamenak serio bat zen, zein nila ez naiz neskagazte bat. Ez dut neskagazte bat izan naiz, senyora bat naiz. Era musikaria naiz. Orduan, ja orain hitz egingo dugu serio? Eske orain etxan gelditu behar naiz. Eta eske nik orain etxan gelditu nahi, porque eske orain dago dena super interesante. Nik euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarela herri bat oso antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen. Politikariak edo takitzen dagokion guk ere eskatu ezakegu, baina bildu zait gurekin, nola den gure bizitza. Uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez badute ondo antolatzen, intentzionala da, porque tontoak ez dira. Les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está dirua. Naiz Iruñerrian historialari asko daude garren mendea aztertu dutenak, eta hoietako bat ari zait pasatzen Iruñeko 20 eta 30ko hamarkadako argazki alucinante batzuk beste mezkalekoak. Ni bapaten ikustea gure kale txikia, dela Partezarreko Iruñeko kale txiki bat, nola ezkerreko eta iraultzailea ziren erakunde oso diferentek egiten zituzten topaketak. Iruña bat zeharo ez ezaguna, ez? Ze Iruña existitzen zen 36aren aurretik. Ze gure psikologian beti Iruña izan da toki provinziano, gris, fatxa bat, ez? Eta batean ikustea zela toki bat kulturaren alde egiten zuena, euskaltzalea, elkartzen zela kirolaren inguruan, oso ikuspegi askatzaietik. Emakumeen kontuak egiten dituzuen. Emakumeen kontuak dira zuenak, ez? Eta esaten duzu, egia da, markatu, emakumea naiz. Hola, se me ocurre, emakumea naiz. Baina orokorrean humorearen kontzeptua daukaguna hau da, neutroa den hori da, oraindikan gizarte batean erdigunean dagoen figura hori dela, eta kasu honetan dela gizona, heteroa, fish, txuria, baita ere, dagoela patroizeaz bat. Ikusi da historikoki humoreak edukiduen erabilpen kasi zapaltzailea baita ere, eta horrek ere kondizionatu ditula kulturak eta pentsamenduak. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda.
Nik 4 aktore zenbatu ditut, baina presnago 5. izateko. Gonbidatuko nauzu, Ibai? Noski, nola ez. Tira, beste galdera bat. Nire gonbidatutatik nor agertu da emakume ardatz atalean. Jo, nik tesa esango nuke, baina noantxe konbidatu duzunez, pues ez dakit. Hombre, normala da tesan pensatzea, Amaika telebistako programa guztitan da, emakume hau? Aizu! Ez, erantzun hori nik badakit zein den Ines Osinaga. Nik neuk elkarrezkotatu nuen gainera. Egia, ez da tesa azaltzen den bakarra programa guztitan Amaikan, Ines ere! Aizu, bueno, niri aspertzen ari naiz, Noiz dator galdera kamikazen atala. Nik uskuxoa gustatzen zait niri. Bai, hobe galdera kamikazen errepasoa sartzen baduk, ze bestela. Zertan zara, superona. Marrazte. Bien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu. Despertadorian dakat Ruperren enebegiek. Enebegiek ez duten mako isuritzeko gogorik. Gogoan dezu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, nire murala oraindik ingabia zeon tilosetakoa eta sagardotegi garaian ondu ginean goizeko 4, ez dakit. Goizeko ordu txikitan. Hauez. Bueno, bai, baina hori pasazan, edo etzan pasa. Zetzan pasa. Dakigu. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Badakizu zer dan krasa, honintza? Bai, badakit zer den krasa. Ai, eskerrak. Gaztetako maitasun platonikoak. Bai. Bi aipatuko dizkizut. Bi, Josu? Bi daude, bi kras izan ditute asko iran didatenak bizitzan. Jose Angel Iribar eta Gari. Ez zure lan esparruan edo esparruetan ligatzea posible da? Posible da, batzuk egiten dute. Txaskarri horik? Zontatzeko modukorik ez? Zertan zara superona? Nire ustez, ia ez zertan. Baina nire ingurukoek esaten dutenez, beti behar duenari behar duena esaten badakit. Hori, oso gaitasun beharrezkoa eta potentea gainera. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Sukaldean. Mendia, hondartza, ala sofa. Sofa. Onkera, ematen badidazu sofa. Eta mendia bizitzeko. Bai, bueno, nahiko mendian bizi naiz. Claro. A ber, musika ez badago mendian, non dago ba? Hori da. Sartu nahiko nuke Andoni Ortuzarren buruan. Nik jakin nahi dut, zer eraman pertsona bat, Eusko Alderdi jeltzaleko izatea. Eta sartuko nintzateke gustora Andoni Ortuzarren buruan. Eta ikustuko nuke, berak Euskal Herria nola ikusten duen, eta egiten duten politika hori nun datorren. Nahiko nuke jakin. Hautaketa ona, eta oso ados. Bai, nik igual berdinat aukeratuko nuke. Zein da gehien gustoko duzun 100. Wow, igual tipikoa da, baina eske seda, sasteta. Bai, Bai. Seda, badokazu jantzirik edo? Ez daukazu. Esto zeda, estoy ikutunik, baina aproba bai eta... Vale, pikardia zen bate oparitu beharko dizut. Balduzu ez izenik? Bueno, jendiak deitzen duz kepi, kepon, kepakin variable asko deitzen duz. Kepaketonez, ez? Betikoa. Baita. ¿Qué pasa con él? Ay, oso simple da gentia. Qué pereza. Zer esango zenioke 5 urteko kepari, eta zer esango zenioke etorkizuneko kepari? 5 urteko kepa izan guntzan, gurosuna bizitzan, ingozu eta gurosuna eta zoriontsu izen eta izango zara. Eta etorkizunekoa izango nuntzan... Hostia, esan guztuan da. Zertan zara, superona? Intensa bat izaten. A ber, galatu pizkat, nola intensa bat, zentzutan? Naiz oso aldakorra animikoki, eta dena sentzaten plan oso poziko, oso triste, oso goran, oso beran, dena plan oso fuerte. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Ibiltzen. Baina ibiltzen literal, osea, oinez, naiz oso txarra. Bai, naiz oso traketxa eta asko lortzen naiz, orduz. Bueno. Sekreturen bat aitortzerik bai? Sálvame ikustet. Onartzen behar da. Bai, nik bai ikusten dut. Mendia, hondartza, ala sofa. Sofa, peli y manta. Beti. Bai. Zure amets egingarriren bat? Ez da egingarria, baina nahiko nuke sirena bat izan. Me encanta. Precioso. Bai. Ika txikia gatzen zaizu, ez? Bai, ez. Burodia dakate, baina berez, hola, ez hola dela. Oso guapo. Ta listo, hasiko gehan. Venga. Moztu da. Ai, ama.
Barkatu, nizan nahi, zerbait eman dio zenturatu da. Zure zen un jarri filtro bat. Bai, ez ikutu gehiago. Ez ikutu, ez gea ez da hasi ere egin, eneko. Horrengo galdera da mito bati buruzkoa. Eta mitoa da, Euskaldunok ez dakigula aldakak mugitzen. Hori, egia alda zure ustez? Bueno, zu mugitza dituzu, Nik bai. Nik ere, gazta. Nere inguruan mintzat jendeak ipurdia oso mugitzen du. Bai. Gustatuko litzaiake lasaiago bizitzen emozioak, sentimenduak eta gauza guzti hauek hobeto kudeatzen. Bueno, oie, pues... Ogitorri klubera. Pues bueno, bai, atzartzen egea eta konturatzen gea eta konstiente gera gure emozio eta sentimendu eta jende asko ez da. Hala ere, sartzen ez, Heldutzen. Bai, maduratzen. Maduratzen, hori da, como los plátanos. Selektiboa gea, adina da, baina selektiboa gea. Hori da. Zuretzako eredua edo erreferentea izan den pertsona edo kolektiboa? Jo, eske leheni galderak bialidezia. Ez esan hau. Osea, ari zinean, utxune bat uzten, en plan, pentsako, bueno, amustuko dela zai. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. Oh, joan eginda, que txungo. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Terciopeloa. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Entre gazta eta ardoa. Biak balio du, Kombiniko esos hace el camino, uvas y queso saben a beso, eta horrego dugu. Zein da zure Euskal Herriko abeslaririk gogokoena? Vale, Sorkun da topean dagoen bat. Ni jaio nintzen Arrasaten, eta ni merenera bezaroa pasatu nuen entzuten. Rip, La Polla eta Manolo Cabezabolo. Eta nire izitzaidan gustatzen ez bat, ez bestea. Osa esaten dago, baina, klaro, baina... Mondra. Esan neukan edoria edo tapia teleturia. Eta, de repente, gogoratzen naiz, Durupa! Balduzu ez izenik? Ez, nire girala ez. Osi egiten didate, miren damorizak deitzen dit Osi Gaga. Zona da. Bai, ona da. Super dailofit, osea, bai. Orgulloz jasotzen dut eta Osi esaten dira, bestela ez. Inez Gose, hori da nire izena, claro. Inez Gose, claro. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Pues gustatzen zait patata tortilla usaina. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Ai, zein da? Durne, zein da? Gustatzen zait kristala, no me preguntes por qué. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea. Pues gustatzen zait gerezi zaporea. Eta edo zer dena gerezizkoa, nahiz eta izan gezurretazkoa, tipiko. Kakao gerezizkoa, edo gominola de gerezi, edo ambientador gerezia, infusión gerezia. Ese Osinagak galdera bat utzi zizun, eta galdera izan zan, zerk violentatzen zaitu eta nor zapaltzen duzuzuk? Que intensa, mesedezinez. Zerk violentatzen nau? Gizonek, hay que decirlo. Bai. Osa, atzo bertan gertatzen dan, te lo juro. Egoan nintzen 200 metro, etxe batetik bestera, lo egitera, eta ya me gritaron. Guapa, que duermas bien, quieres dormir conmigo, no sé qué. O sea, ya está, basta. Horrek violentatzen nau. Venga, gehien gustoko zuen soinua edo hotxa. Gutxien garbigailuarena. Pitio moko bat? Bale. Bai. Zure krasen bat aitortuko zenidake? Haki zerren krasa, ez? Bai. Telefono. Esan dut, igual itxengo dugu, montutxo. Balduzu ez izenik? Jende asko esaten du gaizki nire izena. Osea, ni naiz Odei, Eloi, behin incluso Miguel. Bai. Sekretunen bat aitortzerik bai? Igual ez dut inoiz esan, 3 hilabetetako dieta bat egin dut. Ez dakit azpiegituratik posiblenan, eta ez dakit gertu daukazun bibolina. Oparituko zenidake momentutxu bat bibolinakin. Ez ezkoa ere, kasu izatea, Bai. Uste dut munduaren zato bedela ez. Beste zuzeneko baterako nik
presta dezaket, baina egia horrek ematen dela pudore handia oraindik. Zure Euskal aktorerik gogokoena o gogokoenetariko bat? Bueno, esango dut Edurne Azkarate nire laguna delako. Bai. Ez, baina egia asko gustatzen zaidala. Ekrasen bat aitortuko zeniake? Inés Osinaga. Inés Bose, claro. Sin duda, sin duda. Zertan zara traketxa? Ligatzen, desastre bat. ¡Cinta Valero! Sí, ya me las veo, o sea, bat izin naz, hijo. Vale, bota. Ez dakit nostaren, baino Ernai edo GKS. Joder! 33 urte ditut. Zirik ja superatu dut hori. Guztia Ernai, esan berde. Ni nago este punto batean, ja. Bueno, orduan igual, sortu barko genuke beste kolektibo badala, senyoren kolektibo feminista. SKF bat. Bai, SKF. Pues, geratzen gara, eta sortan dugu. Ni bilurani joan bakoitzan iten. I'm the sauce, it's spaghetti, put it on you. C'est parce qu'il a décidé de partir. Ez dago demenik, ez dago
Ze uste zen duten, denboraldia ikilgabe bukatuko genuela, baina tarte gutxi daukagunez, tartearen zati hondiena airetik botako dugu eta goazen azkar batean izan ere, irrintziak bilatzen saiatu gara San Juan bezpera honetako analisi politiko bat egiteko, eta ara zer aurkitu dugun, ETV-ko aurkezle esanguratsuak ere, ez zizkiazue papera jaurti favorez, aizue, bazen egiten Vanessa Sánchez, Teleberriko aurkezleak ere, hemen gerra bat hasiko dugula, bazen egiten irrintzia neuronalki aztertu ziotela? Hau, azterketa edo analisi politiko baterako benetako arrankea da. Geri alaxe geratu naiz. Hitzik gabe, irrintzia barnean ari naiz jaurtitzen neuronalki. Aizue, edo nola ere, badakizue emakumeok indarra erakusteko, alduntzeko ariketa bezala ere baliatu dezakegula irrintzi ariketa hau. Lagin batzu dauzkagu. Laginak irrintzia Euskal Herrian, Euskal Komunitatean, mundu zabalean, Euskaldunok patrozinatutakoa delako, patentatutakoa. Zai zoi bele armatiropu Zai zoi zuten dengo Zai denai ekoi dibe Izan ere San Juan bezpera honetan ikamikarik eza falta izan, baina ahaztu egin ote zaigu solstizioa dela hemen muinean dagoena eta solstizio honetan. Katolizismoak bere garaien ezarritako kontu batzu nolabait alde batera utzi eta Euskaldunok eta gure suaren bueltako guztiok ez urtaro aldaketari ateak zabaldu eta aro berriari ongi etorria emateko eta energiaz berriztatzeko garaiak direla. Ez ahaztu eta lagin batzuk, mesedez, nola egingo ote dute irrintzi bermion esate baterako? Eta lasarten? Ez, ondoan zegoen etzebilen pastoraleko zera hori egiten, hori lasarten, baina ez zuen langin pila bat dauzkagu, beste pare bat ekarri nahi dizkizuegu, ze adierazi nahi dugu honekin. Geure mapa zabal honetan irrintzien bidez halako komunitate bat josteko gaitasuna badaukagula eta komunitate batu bat ere bagarela zentzu horretan, bestela egin bat mesedez, oraingo honetan berez ere lekeitio aldera. Hori da hori sasoia, ezta? Eta urnietan nola egiten ote dute irrintzi, gizu hemen laginak esan dizugu, asko direla, baina baten batzuk ekarri nahi dizkizugu, benetan diogu, halako energia berriztaketa bat lortzen baitu honek. Bueno, ederki, eta gaurko terapia honen bukaera aldera helduz, badaukagu eta beste kontutxo bat aipatzeko,
Aizue, eta aurrak animatzen ote zaizkigu etorkizunik baote du alduntze ariketa honek, eta eskerrak eman nahi dizkiogu Ego Uribeko tokiko hedabideari, izan ere, bertako aurren esperientziaren bilduma ikusentzunezkoa lapurtzeko aukera izan dugu. Ikusiko duzu, ze jatorrak Basauri aldeko belaunaldi berri hauek, eta esango zenuten zenbat irrintzi, zelako txapa dakarkigun gaur ekil doktoreak. Ekil doktorea San Juan soari begira dagoelako, eta izue, irrintziarek eta hau, auspotu, sustatu, eta emakumeon komunitate honetan ere, indarrak biltzeko, udara honi begira indarrak ere beharko ditugulako antza. Aizue, akelarrerako tarteare hartu beharko dugu, ezta? Aizue, emakume musikariek ere, akelarre kutsua daukaten doinu asko zeren modernoak ekarri dizkigute, ahaztu gabe, Mikel Haundia, Bagabiga, Ikimlikilekik, baina tremenda jauriak ere, ekarri izan dugu, Labasorekin batera, Ane Guriarekin batera, akelarre doinu asko. Gehiago entzun nahi dugu, zer gehiago, Labasuk zer da dakar? Ez ba, heldu da gure akelarria. Udako sasoi honi hasiera emango diogu baita kolpez kolpetik ere, eta doinu martxosoek ekarri dizkizuegu udara honetan ez dezagun ahaztu, emakumeok geure parte hartzeak, geure espazioak, geure erabakiak, bai, aintzat hartuak izan daitezen, beti esaten dugun bezalaxe, kuantitatiboki bai, baina bereziki, kualitatiboki. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, norena da mundua.
baten ametsak esan zer diren gazte baten ametsak galbideren eramaten gauza guztiak niretzako sortu dituzun guztiak ez dute lortzen enaiz erortzen atzetik daukat polizia galbideren eramaten gauza guztiak niretzako sortu dituzun guztiak ez dute lortzen enaiz erortzen atzetik daukat polizia Egun gutxi dira, Kongotik itzuli berri zarela, ez bakarrik, Euskal Herritik emakume komunikatzaile hainbatekin, hedabide hainbatetakoak, baina batez ere emakume kazetari komunikatzaileak. Pentsatzen dut, esperientzia aberasgarria, baina gogorra ere izan dela. Bai, alaxe izan da. Oso aberasgarria, baina aldi berean ere barruan bere zama usten dizun horietako bat, ezta? Ze emakume komunikatzaile talde bat gara Euskal Herritik, Kongoko Errepublika Demokratikoko emakume komunikatzaileen elkarte batek gonbidatuta, gobernuz kanpoko alboan erakundeak antolatutako proiektua, Emakumeak Martxan izeneko programa baten barruan. Programa honen bitartez, alboan erakundea egiten ari dena da, emakume izateagatik migrazio eta desplazamentu prozesuetan eragiten dizkiguten askotariko violentzien azterketa. Ulertu nahi dugu zer gertatzen den migrazio eta desplazamentu prozesu desberdinetan, ze violentzia gertatzen diren prozesu horietan eta etapa desberdinetan. Eta, Kongo da programa honen barruan lantzen ari den herrialdetako bat, gehiago dira, Afrikan eta seguruenik, oraindikan ez da ziurra, baino datorren urtean edo beste Hego Amerikara eta Erta Amerikara ere eraman nahi da ikuspegi berbera. Kongora joan gara eta Kongoko historiatik abiatzen baldin bagara, ulertu dezakegu oso egoera bortitzak gertatu zirela garai batean eta gertatzen jarraitzen dutela gaur egun ere. Kivu eskualdean egon gara, Kivu, Ipar Kivu eta Hego Kivu, hor mugakide edo egiten du Kongok, Ruanda eta Burundirekin. Zoritxarrez nik uste dut jendeari berehala burura etorriko zaizkiola garai baten eskualde horretan izan ziren basakeriak. Eta horien gainean, lehen aldiz bertako emakume komunikatzaileak lantzen hasi zirenean jabetu ziren emakumei gertatutakoa etzela kontuan hartu, etzela kontuan hartzen ari bake prozesuetan eta eragindako zauri horiek hor baztertuta gelditu zirela inork bertan eskua sartu gabe. Eta, komunikatzaile ziren neurrian, emakume horiei ahotsa eman, entzunez ikasi eta herrigintza mugimendu bat jarri dute martxan. Entzute klubak antolatu dituzte herriskatan, emakume horiek beste emakume batzuekin partekatu ahal izateko. Gertatu zitzaiena, gertatzen zaiena, eta egunerokoan dituzten zailtasun eta askotariko desberdinkeria. Eta hortik, sekulako mugimendu antolatu duten, niretzako jainkosak dira. Hor ikusi duguna da, ze gaitasun duten, egoerarik zailenean ere, beren ongizatea edo beren ametsak bizkar gainean hartzeko. Irrati bat antolatu zuten, Mama irratia deitzen da, eta entzute klub horietatik emandako testigantza eta gaiekin osatzen dute programazioa. Fem Ofon deitzen den sistema bat ere antolatu dute, emakumeak telefonoaren bestaldean, eta SMS mezuen bitartez lortzen dute violentzia egoeren denuntzia egitea. Emakume batek idazten du esanez, hau eta hau gertatzen ari da, edo kontuz hemen hau eta hau gerta daitekelako, edo hauxe gertatu zait. Sistema nola funtzionatzen duen ikusten ari ginela,
14 urteko neskato baten mezua jaso zen, esan ez, aitak bortxatu egin hau. Kasu horretan, emakume horiek antolatu duten sare hori aktibatu egiten dute, kasu batzuetan salaketa da, beste batzuetan, denetan da, emakume horrengana hurbildu, zuzenean edo lortu dituzten aliatuen bitartez, sostengua eta emateko. Oso egoera latzak kontatu dizkigute, nik sekulan entzun ditudan relatorik bortitzenak, baino aldi berean ikusi dugu ze gaitasun duten bertako emakumeek beren buruaren jabe izateko. Oso esperientzia gogorrak, kasu batzutan ea kontraesankorra ere bai, baina egoera lakosia da. Eta zenbatek gainera, ies edo aukera berri bat bilatu nahian abiatutako bidea. Aipatu duzu lehen, helmugarik ez duen etengabeko edo bide eternala izan daitekela. Bai, gure mundu ikuskeratik aztertzen ditugu askotan bestei gertatzen zaizkienak, ez da, eta nahi gabe kutsatu egiten dugu, gure begirada horrekin, ez da. Adibidez galdetu esan, noiz abiatu zinen eta ez dakit. Abiatu nundik. Abiatu nire arriskatik, gerrilla etorri eta bota gintu zenean, edo handik, ez dakit, hilabete batzuetara heldu ginenean beste nobaitea eta handik ere bota gintu zenean. Badakit, badagoela jatorri leku bat, baina ez dut identifikatzen jatorriarekin, ez? Eta iritsi, ez dakit iritsiko nahi zen, transitoan egiten dute bizitza. Gure buruan, immigrazioa hasiera eta bukaera duen prozesu bat dela irudikatzen dugu. Eta munduko emakume askorentzat ez da horrela. Munduko emakume askorentzat da jatorriko egoera jasanezina delako atera beharra, eta transito horretan jasan ezin diren beste makina bat egoera topatzen dituzten. Eta hori da, beren eguneroko bizimodua. Ze, peliakatu egiten dira denbora guztian, violentziak, era guztietako bazterkeriak, eta gaur egun migrazioak emakume aurpegia du, baina migrazioak ez ditugu aztertzen emakumearen ikuspuntutik. Eta kontraesan hori oso agerikoa da, begi hutsez ikusteko aukera izan dut, eta uste dut hortan aldatu egin behar dugu pentsamoldea, eta bereiziki aldatu egin behar ditugu prozesu migratzaileen prozesuetan gure esku hartzea eragiten duten edo oinarritzen duten irizpideak. Europako migrarien paktua orain eztabaidatzen ari da, eta emakume ikuspegirik ez dauka. Genero ikuspegia du, genero batek egin duelako, hau da, genero ikuspegia badu, baina genero maskulinoaren ikuspegia, emakume ikuspegia txertatu behar da, bestela uzten ari garelako erabateko utzikerian eta violentzia horiek pairatu, heredatu eta sufritu egiten dituzten bakarrik emakumeek. Indarkeria lagin, latz bat da, zalantzari gabe, baina munduan indarkeria egoera esan genezake erabat edatuta dagoela, akaso egunotan gertuago zurien gerratea gertu izan da, akaso begiak gehiago zabaltzeko aukera emango digu, beranduegi da. Beranduegi da zalantzari gabe, beranduegi beti izango da, eta gainera oso begirada partzialarekin. Hori esatean ez dut inolaz ere esan nahi, ez dugunik begiratu behar, ze gertatzen ari dena ikiragarria da alderdi guztietatik, baina munduko ikuspegia bagenu, ohartuko ginateke momentu honetan Ukrainiako mugetan ikusten ari garena, gertatzen ari dela, ez gertatu zela edo gertatzen ari dela munduko beste toki askotan. Kontua da, gure eragin esparrutik asko hurbilago dagoela. Eta, nahi gabe ere, koraza batzuk ditugula, eta koraza horietako bat erori egin zaigula, ze ikusten ditugun horiek gure igualak dira. Hori ere gertatu zen, Bosniako gerran, edo Balkanetako gerran ere,
nik gogoratzen dut, hango berri jasotzen da, kazetari batek esaten zuela, ostras, ni bezalaxe jantzita zegoen gorpu bat topatu dut kalean, da horrek, derrepende aldatu egiten dizkigu begiradak, ezta? Esango nuke beldurretik eragindako elkartasuna ere ikusten ari garela, gertuegi ikusten dugulako, ezta? Kiev ez dago hain urruti. Kiev eta gero dator Varsovia eta gero dator eta gelditu gaitezke Bilbon, edo Donostian, edo Bartzelonan, edo Parisen, ezta? Da, eragiten digu horrek. Eta, bueno, sikiera balio baldin badu hausnarketa egiteko, balio baldin badu kuestionatzeko zer ematen dugun ontzat edo naturaltzat eta ze ardura dugun honetan guztian, bueno, gehitze erdi ez da, baina zalantza dut, balio izango te digun ere. Emakume komunikatzailea bazara, komunikazio aholkularia, esperientzi sendoa daukazu, komunikazio esparru hain zabal honetan, gerrate honek badu alde hori, ezta? Nola ari gara komunikatzen, komunikabideotatik, baina sare sozialen alo digitalean bete-betean sartuta gauden honetan, ikusi dugu bestelako fenomenoetan hauteskunde prozesuak, akaso, izkutatutako estatu kolpeak ere izan daitezkenak, baina halako gerra bat hain gertu eta sare sozialetatik bizitze honek, nola ikusten duzu? Begira, esan nuke, orain ja, begi aurrean jarritako filtro guztik erori nintzaizkigula. Ze sumatzen genuen edo, orain honetan gordinkeri osoz agertzen ari da, gerra mediatiko baten barruan gaude. Gerra honen jokalekua ez da bakarrik Ukraina, ez da bakarrik jokaleku fisiko bat, da jokaleku simboliko bat. Eta hemen garaitu beharrekoa ez da arerioa, baizik eta iritzi publikoa. Eta horrek ja aldatu egiten ditu gerraren klabeak ere bai, ez da. Teknologiari esker edo teknologia dela medio, relatoa eta egia eta gertakaria oso termino obsoleto bilakatu dira. Zer gertatzen ari den, galdetzen baldin badugu, erantzuna da, depende, zene kontatzen dizun. Eta hori, informazioaren munduan lan egiten dugunontzat oso baieztapen latza da. Erabateko objektibotasunik ez da existitzen. Hori beste gezur bada, realitatearen kontakizun guztiak subjektiboak dira, baina gutxienez zintzoak izatea eskatu behar diogu. Nik Russia Today edo BBC aukeratu badakit subjektibotasun karga handi baten gainean eraikiko dudala nire relatoa, baina paktoa agerikoa zen, nik BBC aukeratzen baldin badut, badakit. Eta Russia Today aukeratzen baldin badut, badakit zer jasotzen ari naizen. Sare sozialekin ez dalakorik gertatzen. Sare sozialetan ez dago pakturik. Sare sozialetan dena jasotzen dut, iturri objektibo eta ustez markarik gabeko batetik, eta ez egia. Zuan, nik uste dut momentu honetan, irakurle, entzule, ikusle izateak aparteko alegina eskatzen duela. Eta oso zaila dela, noski, teknologikoki oso zaila delako desberdintzea zer den egia eta zer ez den egia, ez da? Orduan, inoiz baino garrantzitsuagoa da dieta mediatiko orekatua izatea. Eta hori posible da? Bai, alegina eskatzen du. Besterik gabe ematen zaizuna jaten baldin baduzu, janari zabor desente jateko arriskoa zaude. Zuk aukeratzen baldin baduzu, nun erosten duzun, zergaitik erosten duzun, eta ze eskatzen diozun erosten ari zaren horri, posible da. Beti esaten da, niri metafora bezala oso baliagarria iruditzen zaitalako. Uholde bat dagoenean, faltan gelditzen diren artean eta larriena ur edangarria da. Eta nire metafora bizualik eragarri polita iruditzen zait. Dana urak hartuta dauka, baina ur edangarria da benetako arazoa.
Bueno, albistekin gauza bera gertatzen dela esango nuke. Albiste zinguratuta gaude, baina iturri edangarriak bilatu behar ditugu. Bakoitzak bereak. Baina iturri edangarriak kontsumitu behar ditugu, bestela, intoxikatzeko arrisku handia daukagu. Eta intoxikazioa gainera, ez da prozesu individual bat. Ez da nik sinistea alakoa edo bestelakoa, hori pandemiarekin ere bizi izan genuen, ez da? Da horrek ondorio sozial eta politikoak dituela. Eta horrek ikusten ari gara, eskuin muturraren gorakada bildurgarriak, neurri handi batean, intoxikazio informatibotik asko duela, ez? Uste benetan oso momentu konplexuan gaudela, eta komunikazioa, informazioak eragin eta zerresan handi duela eraikitzen ari garen mundu egitura berriarekin. Eta egitura horiek gainera, personek osatu beharko lituzkete eta personen osasuna ere jokoan dago, ezta? Aipatzen genuen krispazio egoera, ansiedadea, ezin aurreikuspenik egin, inseguridadea erabatekoa, haserretzeko erraztasun ikaragarria, ondokoa ez errespetatzekoa, nola ikusten dut? Oso bizarte tensionatuan bizi garela, naiz eta disimulatzen saiatzen garen. Eta naiz eta eguneroko bizitzari normal eusten diogun, vegetazio hori edo eraikitzen dugun, ez da? Baina niri behintzat, ez dakit bestei, baina pandemiako lehenengo aste edo horietan izugarri kostatzen zitzaidan irakurtzea. Izugarri kostatzen zitzaidan konzentratzea. Konzentrazio minimo bat eskatzen zuen zerregina, izugarrizko pixua egiten ziaten, ez? Lo egiteko zailtasunak eta, pentsan lezaken ez, aitortzen dut privilegiatu behar naiz. Nire etxean goxo-goxoa nengoen, lana galtzeko bildurrik gabe, inguruan aparteko inpaktu pertsonalik gabe, eta hala ere, ezin bakartu, ezin irakurri, ezin gozatu, hainbat plazer txikiez, honek zalantzari gabe, zauriak utziko dizkigu barruan. Eta nik uste dut oso nabarmenak direla ikusten ditugunean adibidez haur eta gazteen artean buru gaitzek eragin duten triskantza, ze triskantza bat da, zenbat suizidio, zenbat antsietate eta bat, hor dago eta segitzen du begiratu edo ikusi nahi ez du zerbait esaten. Eta ez dakit noiz arte eutxial izango diogun begitazioari, baina nabarmena da. Haur eta gazteak aipatu dituzu, emakumeak ere bai, guzti honek nola du eragina emakumeengan orain arteko egoera areagotu egin baldin bada zentzu guztietan emakume dagokigunean. Ze atzerakada edo, ze galera izan du azken garai labur esan dezakegu, baina... Bi urte edo badira ez da, baina, bi urte badira gure errealitatearen gainean lupa jartzeko aitzakia eman zigula pandemiak. Hor zeuden joera horiek ez ditu sortu pandemiak, edo ez ditu sortu oraingo krisi honek lehendik baziuden, baina orain nabarmenago edo ikusten ditugu lupa erraldoi bat jarri diogulako, ez da. Nik uste dute atzera pausuak asko izan direla eta gehiago izateko arrisku ere badagoela. Orokorrean gure gizartea prekarizatu egin da eta berez emakumeak gara prekarizatuena, beraz atzera beste pausu bat, hori maila orokorrean. Oso urruti ditzen zaiko baina goatzen dugu 2018ko greba feministaren aldarria izan zela gu gelditzen bagara, mundua gelditu egiten da. Mundua gelditu zenean, emakumeok 11 aldiz gehiago egin behar izan genuen korrika. Ez da egia, gu ez daukagu gelditzeko lujorik. Gu ezin gea gelditu. Gu diodanean da emakumeok, sujeto plural hori. Emakumeek lan doble egin behar izan dute.
lanik prekarioenak, lanik arriskutsuenak, eta ja kolmo. Gainera, ezinbestekotzat izendatzen genituen. Ja, hipokresia handiagorik ez bururatzen. Prekarizatuta zegoen populazioa, emakumeok, oraindik prekarioago bilakatu gara. Eta ez dut argi ikusten zein den horri aurre egiteko estrategia, ze orokorrean ontzat eman dugu prekarizazioari. Ulertu edo egiten dugu. Normala da, leku guztietan gertatzen ari da, ez egia. Ez da gertatzen ari leku guztietan, guri gertatzen zaigu. Eta nik uste dut horrek ere beste buelta bat izango duela aurrerantzean. Biolentziei dagokienez, iaia berriro ere genero violentzia existitzen dela esan behar honetan, ukazioaren markoa erosi dugula esango nuke. Orain, onartu dugu, bi pauso atzerago, egin behar dugula berriro ere didaktika bat egiteko emakumeok sufritzen dugun violentziaren inguruan. Eta zein momentutan irabazi diguten partida, esango nuke, irabazi egin digutela. Orain, berriro ere eztabaidatzen dugu hori, inori elitzaioke bururatuko momentu honetan esatea pertsona bati giza eskubideak dagozkiola eta hori eztabaidagarria denik. Hori hala da, emakumeon kasuan ez da hala, oraindik eztabaidatzen ari gara. Eta hori bezala uste dut beste adibide asko ere egon litezkela. Ni oso kezkagarria iruditzen zait. Gure buruan, garapenak beti hobera eta aurrera eramango gintuela pentsa arazten zigulako, eta esango nuke oso kontziente garela, hortan, maila guztietan, eten bat gertatzeko arriskua dagoela. Etena eta atzerakada nabarmena. Bai. Adibide bezala argen ezake esate baterako, egunotan Donostian nahiko mugitu duelako Kotekabezu duren auzia, esate baterako, mediatikokin zenolako trataera ematen zaien halako auziei. Aurrekari bat akaso izan zitekeen oihartzuna izan zuelako Iruñeko San Fermin nahietako taldean egindako bortxaketa izagokien auzia. Sumatzen da, kalean pixka bat entzuten da, ea zergatik kasu honetan emakumeak diren kasi auzitan jarriak izan direnak eta jarriko dituztenak. Salaketa bat egin ondotik. Akaso lekukotzetara jo beharrean, hainbeste lekukotza edo salaketa bat badaude ondorioztatzea gehiago badaudela, eta muinera, akaso ikertze zera hori ez? Nik uste dut beti prozesu paraleloak direla, nik ez dut uste, behar bada oso auzi luzea izate horretan ere gizarte tentsioa apurtu egin da. Aldiz, aipatu duzun Iruñeko bortxaketaren kasuan oso berehalakoa izan zen, oso erantzun bizkorra nola bat esatearen, garai hortan ere pentsa genezaken, zerbaitik han gertatu zen, baina zoritxarrez badakigu bortxaketa, talde bortxaketak egunero izango dela bat edo beste. Guk jakingo ez dugu, baina jakin badakigu gertatzen dira, ezta? Erpin hori zebat besterik ez dugula ikusten. Nik esango nuke zerrikusi handia duela tensio sozialarekin ere bai. Eta mugimendu feministaren lidergoarekin. Eta egia da, 18 buelta horretan ikeragarri aktibatu zela, eta egia da momentu honetan apaltze bat gertatu dela. Makina bat arrazoirengatik, eta luze joko luke, baina sakon genezake gehiago bintzan nire ikuspuntua zen den horretan. Baina esango nuke identifikazio bizkor bat gertatzen denean gizartea oso azkar aktibatu egiten dela. Hau da, oso latza da horrela esatea, eta ez da inondik ere justifikazioa, baina saiatzen ari naiz heldulekuak edo arrazoi posibleak edo aztertzen. Eta esango nuke, gutako edonork ikusten duela bere burua parranda gau baten halako egoera bat sufritzeko
kandidato bezala, ordea, beste zenbait egoeretan ez dugu horren erraz ikusten gure burua. Niri horrek iradokitzen dit, oraindik asko falta zaigula. Pedagogia egiteko, sentsibilizazioa egiteko eta gizartean eragiteko. Arazoa ez delako modelo diren emakume batzuen jarduera pribatua. Hor gertatu zen, Iruñan edo beste milas tokitan gertatu zen gauza bera. Botere, agerraldi, hutsa eta bortitzena. Emakume bat biolentatzen denean, ez daukan zerrikusirik emakume tipologiarekin edo gizon tipologiarekin. Eta harreman dinamika. Gizonek bortxatu egiten dute, bortxatu ahal dutelako. Eta gainerakoak, biktima tipologiari jartzen zaizkion abizenak, ardura kolektiboari ihes egiteko aitzakia besterik ez dira. Horra aipatu zulen kontzeptu bat eta pixka bate aurrera eginaz, zaintza kolektibizatzearena, publikoa, azken batean zerbitzu bat denoi dagokiguna, eskura marko luken hori ere aldarrikapen nagusi izan da martxoak 8 honetan. Aipatu duzu, zaintza bere gain, bere bizkar geratzen den klase izaera hori ere, badela garaia hori ere aztertzeko, definitzeko. Badela garaia nire ustez gizarteari eta guri, gizartea esaten dudanean guri, gertatzen zaizkigunan beste betaurreko batzuekin begiratzekoak. Neri iruditzen zait, klabe batzuk ematen ditula, analisi egiten denean, klabe desberdinak egon daitezkela. Eta, esan duke badauela klabe bat, txertatu behar dena ikerketa guztietan, eta txertatu behar dena gure herrigintza kolektibo honetan, ezta? Zaintzak desberdin egiten gaitu. Denok daukagu zaintza beharra. Desberdina, maila desberdinetan bizitza osoan zehar garatzen dena baino. Zaintzarik gabe eskala gizarte. Hor badago, antropologa bati, ari galdetu zioten behin, zure ustez zein da zibilizazioaren lehen agerraldia, ezta? Eta berak esaten du, aurkitu dugunean, hezur bat, femur bat, hautsi eta osatu egin dena. Zerbait osatzeko norbaitek zaintzea behar da. Basa kondiziotan niri hanka hausten zait eta egiten naiz. Ordea ikusten dugunean norbaitek zaindu egin dauena hori osatzeko horrazten da zibilizazioa. Zaintza da zibilizazioaren oinarria. Zaintzarik gabe piztia ginateke. Norbaitek ni zaindu behar nau eta nik norbait zaindu behar dut. Hori zerbait esentziala da. Ez dut dena ulertzen da nola komplikatu zaigun hainbeste mundua eta elkar ezin zaintzeraino iritsi garen. Zer gaur egun balentria bat da, elkarren zaintza egitea, ez da? Badaude hor, Maria Ángeles Durán eta antzekoek proposatzen dute kuidatorioa, ez da? Hori da klase berri bat. Besteak zaintzera dedikatzen direnak, oso egoera prekarioan, antolatu eta identitate komun partekaturik gabe, baino gizarteari eusteko ezinbestekoa. Eta gainera zaintzak ere klase desberdinak sortu ditu jadanik. Zaintza ordaintzeko kapaz direnak eta kapaz ez direnak. Ze beharra deno daukagu. Baina batzuk ordaindu aldute eta beste batzuk ezin dute ordaindu da. Bigarren edo hirugarren kategoriako herritarrak gara, oinarrizko zerbitzu bat ordaintzerik ez daukagulako. Ez dut gauza hauek refleksio orokorrago bat beharko lukete eta gure antolatzeko modu aldatu beharko luketela. Hori erpina baino erdigunean dagoen kontua da, zibilizazioaren abiapuntua, hori oso ondo azalduta dago. Eraiki dugun edo tokatu zaigun edo bizi dugun zibilizazio honetan botere harremanak aipatu ditugu,
indarkeria egoerak edo abusu egoerak eragin dituztenak, baina oroar botere harremanen marko batean bizi gara. Egiten dugu, biziraun, bakoitzak dauzkan baliabideen arabera. Lehen aipatu dituzu, gustatu zait, metafora onomatopeia ere bazen, ez? Esparru profesionalean, ez? Emakume profesionalok ere zerekin topo egiten dugun, ez da? Bai, nik uste dut hori ere, batzuk esaten dute ez da, hainbat kontzeptu, eto direla, kontzeptuak, ez da? Derrepente esatezu, ostras, guain ulertzen dut esplikatu igazulako, ez da? Eta beste kontzeptu batzuk dira, entzuten duzunean ez duzu, bale, ulertzen dut, baina baneki, nahiz eta izenik ez euki, ez da? Eta zaintzarekin emakumea askotan gertatzen zaigu hori. Askotan gertatzen zaigu, esplikatzen digutenean esaten dugu, orain izen bat ipini diozu, baina nire bizipena, nire esperientzia antzegoen lehenagotik. Egia da, izenak behar ditugula, gure burua antolatzeko, eta bereiziki borrokarako tresna izan daitezen, ezta? Ze behar dugu esplizitatu zer den aldatzea nahi duguna. Izen bat ipini behar zaio, ezta? Izenik gabe ez da existitzen. Jartzen diogunean izen bat, esaten dugunean honek izen batu eta izen honi dagozkion ezaugarriak hauek dira, esaten dugunean violentziak ez dira individuen arteko harremanak, violentziak estrukturalak dira, gizarte hau violentoa da emakumeontzat, eta violentzia ez da bakarrik zaplastiko bat ematea edo bortxaketa, violentzia da jaio prekarioa jaioko naizela, aitortzea, hori violentoa da. Izen horiek ipintzen ditugunean, gauzak aldatzen hasten dira. Eta nik uste dut oso beharrezkoa dela, ze oraindik bigarren, hirugarren klasiko herritarra gara. Eskubidedunak, teorian, baina eskubide bakoitzaren borrokan etengabe jardun behar dugunak. Zentzu horretan, ibilbide profesionala zaritzen garenean, izan profesionalki, bizitzako aspektu ezberdinetan, azken batean, ahalegin batean ere ari gara, ezta? Askotan, bizi, baina bizi ahalegin batean. Profesionalki, ibilbide, esan dezagun, oparoa duzu, eskarmentu handiko emakume komunikatzailea zara, aholkularia ere bai, enpresa alor ezberdinetan esperientzia handia daukazu. Nola ez dizut esaten atzera begira jarri eta non ikusten duzu zure burua, baina egia da, ze puntutan ikusten duzu, profesionalki egindako bide horretan, aldu sentitzen zara, uste duzu bide bat zabaltzeko aukera izan duzula, jarraitu beharrekoa? Nik nik atzera egiten dut, oso konstientea naiz, ibilbide luzeak, ez beti, baina bereziki adinarekin dutela zer ikusia, eta ordu oso, aitortu gara, bet oso gazte hasi nintzela lanean, eta horrek eman ditela gehiago, baina baita ere, urte batzuk bat ditu dela. Jendik atzera begiratzen dut, eta konturatzen naiz, aukera, privilegiatu bat izan nintzela, aukera batzuk suertatu zitzaizkidalako, eta garai hartan aukera horiek probesteko modua bat zegoen. Zoritxarra esango nuke gaur egun ez dagoela horrelakorik. Nik 18 urterekin irratian hasi nintzen, eta irratian nahi nintzela ofizioa erakusten zidaten profesionalak zeuden. Gaur egun, gazteak sartzen ditugu lan egitera, hor botatzen ditugu, eta profesioa etzaile erakusten. Galdu dugu, oso prekarioa delako gaur egun gure mundua, galdu dugu hori. Eta, karo, ni enintzateke bilbide hori egin duen profesionala izango, hasieran norbaitek eskutik heldu eta profesioa duintasun eta gainera mimoz eman izan ezparit. Nik hori badakit, nik dakidana besteek eskuzabaltasuna handiz eman didatelako izan da. Eta nire ikuspegia da gaur egun ez ditugula aukera horiek ematen. Eta ematen dugunean gehienez ere lanpostu bat ematen dugula, ez ikasketa prozesu bat, ezta? Gero hori ere suertea da edo privilegioa da,
proiektu desberdin askotan parte hartzeko aukera izan dut, eta guztietatik asko ikasi dut. Eta hori ere bada gaur egun, nire ustez, gabezia dana. Hemen jartzen zaitut, eta egiten duzun lana zara. Eman aukera gehiago eta ikusiko zu nola beste gaitasun batzuk ere zabalduko diren hor, eta ikasketa horretan edo aberatsago izango zaren. Konstientea naiz aldi berean, emakume izateak autu batzuk egitera eraman hauela. Gizonek normalean auturik egin gabe aurrera egiten dutela. Nik nire lan esparrua berrantolatu nuen, adibidez, ama izatea erabaki nuenean. Zorionez, antolatzeko aukera izan nuen. Garai hartan ere nire kaxa eta nire proiektuekin nenbilelako, baina autu bat izan zen. Eta nik erabaki nuen, nik arratsaldeetan alabekin egon nahi dut. Nire aukera izan zen, eta antolatu nuen nire profesioa hori egin ahal izateko. Emakume gehienek ezin dute hori egin. Hori eta pribilegioa. Eta nire buruari ere esaten diot bi batzu egin zenuen, baina amorrotik esaten dut zerbait. Zergaitik aukeratu beharko da nik, eta zergaitik beste emakume askok ezin dute aukeratu. Zergaitik kontziliatzea lujo bat da, nik zorionez neure bat eminipin eraman ahal izan duena eta gehienek ezin duten. Niri horrek barrua pixkat astintzen dizkit. Eta, suertekoa naizenik ezin dut dukatu, baina aldi berean uste dut ere bai, lan eta kontzientziatik lan desente ere egin behar izan dudala, ezta? Eta momentu honetan egindakotik ez nuke zertxo ere kenduko, eta eginkizun gelditzen denetik, ilusio handiarekin uste dudalako, egindako bide honetan, kakotxartean, kapitaltxo bat pilatu dudana, eta kapitaltxo hori, kapital sozial, nazionala edo, momentu honetan inbertitzen ari naiz izugarri betetzen dauten proiektuetan. Eta orduan, poz-pozik. Zentzu horretan, emakume komunikatzaile gisa ere aurkeztu zaitugu atarian. Eta atariko gai pixka bat berrelduz eta amaierara bidean, emakume komunikatzaileek edo aholkularitzan komunikazioa gaur egun dena ere baden horretan, emakumeok badugu ekarpen egiteko aukera baldintzatua izango da beti, baina badugu bide bat jorratzekoa, akaso gauzak ere egituran gehiago aldatzekoa, aldundu behar dugu, gehiago sinistu behar dugu gure buruetan, ze askotan gizon aholkulariak dira, eta emakumeak dira testuak idatzeko dituztenak, ez? Neri gertatu izan zait hori, Neri gertatu izan zait, ni proiektu bateko aholkularitzan buru izatea, lankide bat izan gizona, eta bezero bat esatea eskatzea niri, bilerako akta egitea. Niroi, beste esango egunero. Baina sarri bai. Maiz. Gaztea baldin bazara, guandik gehiago. Edo gazte itxura bat emazu, guandik gehiago. Ez du zertan ala izan behar, baina badaukat horren eskarmentua ere bai. Nik uste dut ez bakarrik egin dezake gula. Egin behar dugula. Egin behar dugula, ze agenda ez dago osatuta. Normaltzat edo egunerokotzat edo mundu ikuskera, realidadea, aktualidadea kontatzen dugunean, kontatzen ari gara parte txiki bat. Eta badago beste parte bat, emakume begiekin ikusi eta emakume ahotsarekin kontatu behar dagoena. Bestela, hori bigarren mailako realitatetzat hartzen dela, irudipena daukat. Eta guk mundua beste begi batzuekin ikusten dugu. Ez dut esango guk bakarrik ikusten dugunik, baina guk ez badugu gure ahotsa hor jartzen, ez du beste inor jartzen. Berriz ere kongora noa, hor konturatu naiz, oso argigarria izan da niretzat. Emakumek beren egia kontatzeko modua izan dutenean, aldatu egin da herria.
emakume kontatu dutenean, niri hau eta hau eta hau gertatu zait, beste emakume batzuek entzun, eta lortu dute adibidez, gerra krimentzat hartzea emakumeen kontrako bortxaketak. Hori ez zegoen, ez zen existitzen, aldatu egin duten mundua. Eta nola izan da posible, emakume batzuek hitz egin, eta beste emakume batzuek entzun egin dutelako. Hain simple. Niretzako oso ikasketa sakona izan da, jabetu naizelako erantzukizun handia daukagula. Txikia edo, baina ahotsa daukagun emakumeok. Guk aukeratuko dugu zerri buruz hitz egin. Baina aukeratzen baldin badugu kontzientziatik, aukeratzen baldin badugu mundua beste modu batez antolatu daitekeela diotenen relatoa jasotzea, gaurak aldatu daitezke. Eta ez bakarrik hango kontestuan, gurean ere bai, ahotsa ematen baldin badiegu hemen ahotsik ez daukaten emakumei, nik ezakit mundua aldatuko dugun, baina beren mundua aldatzeko pausotxo bat behintzat egingo dugun. Nik uste hori erantzukizuna dela. Bukatzaldera, gonbidatu izan ditugun gainerako emakume ahaldunduei ere, alaxe galdetu diagulako, izan zientzialari, ikerlari, zure kasuan komunikatzaile, aholkulari, zerrenda luze egiten zait. Mezurik baduzu segia da, topiko bat ere izaten da, ez? Belaunaldi berri zerbait esan, baina esan egin behar zaiez, lehen aipatu dugun bezalaxe, akaso gauza batzutan atzera ere egiten ari gara, ezta? Eskuratutako edo aldututako espazio batzuk ere galerak badaudelako. Ze mezu utziko zenuke? Bai, nik lehendabizi gazteenei, uste barkamena eskatu behar diegula. Gure esku zegoen guztia ez dugulako egin, eta oraindik etxeko lan dexente utzi dizkiagulako egiteke. Askotan, leporatu egiten diegu guk egiterik izan ez duguna. Beraz, lehendabizi barkatu, saiatu gara, agian ez gara kapaz izan, baina kontziente gara, badaukagula zor bat, eta zor horretatik hitz egiten ari gara. Oda, kontuz, leziorik ezin zaien bat, inundik ere. Eta nik esango nieke, bereiziki sendo aurrera egiteko. Barkamenik eta baimenik eskatu gabe. Esaten diegunean aldundu egin behar zarete, esaten ari garena da segi egiten ari zareten bidetik, eta ez eskatu baimenik aurrerago egiteko. Ze batzuetan, uste dut, gure baimena ere, baldintzatu edo egiten duela horren zain egoteak. Nik nire esperientziatik ere ikusten dut, zorionez jende gazteaz inguratuta bizi naiz, daukaten gaitasun horrek mundu hobe bat egingo du zalantzarik gabe. Beti ere lortzen baldin badute gu gehiegi ez estorbatzea. Uste dut gaitasun guztia dauzkatela aurrera egiten jarraitzeko. Ez emateko, ezer konkistatutzat. Ez emateko. Amurre horiek hor daude eta oso tentagarriak dira. Berehala ikusten dugu tira, nik hau ja egina daukat. Ez eman konkistatutzat. Olatuek gira horresak eragiten dute. Eta beraiek olatuka ari dira aurrera egiten kontuz resakarekin, beste gabe erne egon daitezen. Ez dauka zalantzarik oso erne eta oso zoli biliko direla eta rapatuko dituztela trampa horiek. Bazpare, bakarrik hori esango nioke, barkatu, ez dugulako gure esku zegoen guztia egin, eskerrik asko, egiten ari direlako jadanik bidez zoragarri bat, eta bakarrik esango nieke, onartzen baiatea golkua hortik pasagarelako, kontuz, ez eman konkistatutzat eta segurtatu aurrera egiten ari zarenean, pausua sendu egiten.